gaur uretan sartuko gara, eta Urumea ibaian hain zuzen ere. Gure gidaria Unai Elizazu izango da, eta ikusiko duzue oso ondo ezagutzen du paraje hura, eta kontu mordo bat kontatuko dizkigu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta upa Unai, ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, eskerrik asko. Ongi, hemen Urumean onduan itxauk, eta etzekit piragoa hortxe utzieken, o pedaluak, osegarri gaurkoan. Zerrez, eta kagolako uretatik atatzeko moduri, baina etxetik gertu nago. Oso ondo, oso ondo. Bueno, proiektu garrakin atorrez da, arraunan arira, eta hor Urumea zekaunain paraje aberatzorrei, bere... Era Urumea ezagutu araztea, hoxe da finean egin etena. Ze ona, bakakizue, txango eharba nahi bazue, Unaiekin bildu, Urumea ezautu, Donostiko buelta guzti hauek, eta sukaldatzen zemoz moldatzea iz. Moldatzen, ja? Moldatzea iz. Dosia espasatzeko beste. Bai, ondo zio. Bueno, txerrikumia ingo deu, konfitatuta, gio hemen saltsa hola berezi bat, eta betiko patata eta piperrakin lagungarri bezala. Ongi? Erkelate. Adi lagunak saio eharrator, eta ikusiko zue, behakin juten demazete, etxazte aspertuko. Bueno, lagunak eta Unai, garatuko ja terrezetakin nundik noa ibiliko gaituken, bale? Ingo deuna da txerrekumia, kasuntan kostilla saieskin gune hori zekau, txuletakin, eta ingo deuna dau zatitan hola gutxi gorera hiru saieski hartuta, puxketetan moztu, eta ingo deuna kanelakin, baratzuri ale batzukin, oliotan konfitatu. Eta behin konfitatuta da honean, gero ja bai ateako deu, sartaian perjituko deu, eta ja plateraratuko deu, baino pare bat gauzakin. Esan duen bezala, txunnei bat ingo deu, saltsa berezi bat, da marmelada hola, potente bat izango nuke, eta ingo deuna da, pipermin pixkat hartu, jengibria raiatu, ospin pixka bota sartaira, eta azukria botako deu. Eta hoi, karamelizatzen hasteanean, ja urtutzen hasteanean azukria, berta botako deu, tipulina. Gero, mangua eta baita ere pina, anana kasu hontan. Eta zingo deu gero, hori goxatzen jungoa eta marmelada bezala ingoa. Eta gero hemen konfitatu ditugun baratzuria, ere bai hartuko ditugu, zanpatuko ditugu eta marmelada horta botako ditugu. Eta hori izangoa lagungarria txerri hau plateraratzeko garaian. Eta, gio, tradizional bezala, baita ere jarriko ditugu patata batzuk panadera bezala moztuta, prejituta, eta piperrak bai prejitu, eta lagungarri bezala. Espeziala, simplia, espeziala, eta sasoikua. Bueno, ingo deuna da, lanian jarriko geha, ingo izutena da, betu, erraz emango jalana, patata hori zuritu, bale? Laban amendakak, o nabek, zuri gailua, laban oso beto moldatzen izenakin. Horrekin, bale. Eta gero, ingo etena da, sartai bat jarri, bertan potxatzen hasteko geho patatak, eta ni hemen olio mordo otako eta bai, txerria goxatzen hasteko, bale? Venga, ekin ingo dio lan nahi, eta aldi berrian, arraun ning, deitzen, ning, arraun, baina NG-kin, ez da? O nola bukatzen dek hori? ING. ING, hori dek. Igual, jende askok ingles termino bat dela esango luke, baina, bueno, egia da, egin aditzaren abreviaturari izan ez. Arraunekin, ados. Arrauneintzak. Arraunkin, eta arraunin hontan, zer iten dek zehazki, zer... Nola sustatzen dugu Urumea, arrauna eta gure kultura iaia, ez da? Bueno, azkenen, Ibaian Urumean ibiltzen naiz nire kanoa kanadiarrekin. Euskal Herrian ez dago inor alako ontziak dituena, eta oso ontziak. Nola dek kanadiarra? Dira, bueno, ontzi, 4-5 metroko ontzi batzu die. Bai. Ipurdia gorago dago oinen lekua orduan eserita normal zaude bertan. Eta errezibiltzea. Indiona izango da. Vale, indiona. Eta eserita zoaz hor bertan, Eserita zoaz bertan, eta arrauna eragite jozu, eta oso erosoa dira. Hain dira erosoak, etorri zaizkigula dinguzitako urten, 84 urteko andra bat etorri zaizkutekin. Ona. Entzun arraun asko egin, minio ez nion permititu ere. Baina paspare galdetzen dezu aberrigeri jandakin edo ez? Edo txalekoa garrita. Txalekoak indikoaz denak, baina uretara ez da inor juten nahi gabe.
Juten balin bada... Naita jutea. Naita indulako. Berua dakalako, izerdiak entzea. Egin berrezun zerbait egin dulako. Vale. Eta orduan kanoakin ibiltzen naiz Ibaian, eta hori. Eta azken da, Ibaia Donostiak dakago altxor bat. Altxor galant bat. Eder bat. Azka pareje batzuk gezurra ematuna Donostian gaudenik. Eta juten atzaile, hori, ni juten ez jendearekin, eta juten atzaile Ibai erakusten. Azkenen jendeak ez daki... Egia esan, Ibai barruko parajiak zeskau, kistonak, eta askotan bai errepidetik ez ikusten, oineslekutik ere ez, eta ez basoaz Ibaitik ez dituzu topatzen, Ni hori, Zumaian, arrantzan da ibiltzega batzutan, erreka barruan, neguan, itxaso txarrakin, da, marea gora jutzean da, Zumaian ebai barrokaldea jutea Ibaietik,an bedu aldeak eta hortikan, eta dago paraje batzuk... Hor kilometro esentaz gazu baina? Bai, kilometro batzuk virgena esatek era, ama, ze paraje, hor soltatzeie, eta esango, Hawaien, eozer gauza, esango zenun. Bai, hemen gauza bera... Urumean iguala, ez da? Hemen gora, Ibaian gora juten garenan, jendeak ez du uste Donostian gaudenik. Ez da Donostiko postaletako argazkia, naiz eta postaletarako balioko luken. Dudi gabe. Hori jone bada, hori jon jende asko ibiltzea padelakin, eta, lasartean, jute, hor barrutikan, usurbil pasata, eta gehiago, eta esatezu, ama, erra paragia eta bidea. Egun oso libre euki berrezu. Hori, bai. Eta garrantzitsua, esategu, irreken barea juteko, marea goraka dijoala, eta gero beraztean ordura harrapatu beraldila, ez da? Ezagutu inbardia mareak eta ilargiak, eta hori dena ezagututa, hobeto. Olakoak ebai kudeatzen dituzu zuen ibili aldia egiteko? Bai. Errekan kontra ezin da ibili, ez da? Ezin dut ilargia kudeatu, ezin dut esan noiz jarri marea goian da noiz behian, baina hori dena kontuan eukitzen dugu. Egia da, navegablea dela une oro, baina baditu momentu batzuk, erresagoa dienak beste batzu baino. Bueno, eta zehazki, badakit piraguaz gain, bai pedalok eta bazkazula, aurten... Bai, aurten ekarritu pedalo batzu, eta crowdfunding moduko bat egin gendun da... Crowdfunding, zer dekori, a ber? Pobreak garen ontzako jendiai dirua eskatzen dezu, o modu baten dirua eskatzen dezu zerbitzu batzuen truke, orduan diru hori aurreratu egiten dezu, dirua jasotzen dezu, eta gero erostezu materiala diru horrekin, eta dirua aportatu dizutun horri, zerbitzuak, edo, azken opari diferentea jarri genitun, eta hola. Eta ekarri genitun pedaloak, eta hor ditugu. Baina, pedaloekin gertatu zaigun kontu bitxia da, pedaloak ekartzerekin hasi nintzala deskubritzen o investigatzen pedaloak zer diren. Eta kontuatu nintzen pedaloak donostiar batek asmatu zitula. Dela 130 urte. Benetan? Benetan. Ama, ni pedaloak betira eroitzapenera, ni Getaiko plaian ikusiskirat beti pedaloak, aneotituan, eta celebriak ere bai dudan, lagun giruan, o lagunen artian, o familian, hartu pedaloak, eta kiston momentu eharrak emateizkin. Ni Urumean kanoakin nabienez, bada jendeak inoiz esan izan duna, eske nik ez dakit arraunean, eta arraun egitea oso horretxa da, oso txoaki da, azkar putia da zaila, baina arraunean egitzea, baina jende asko izan du, beldurra edo kezka hori. Baina inork ez du pedaloekiko lako kezkarik euki. Baina pedaloak ekarriko nitula esaten nion jende guztiari irriparri bat sortzen zaio. Zerbait entrainablea balitza bezala, eta hori, eta kontua investigatzen hasi, eta hori, Ramon Barea izeneko gizon bateko hain dela 130 urte. Ze ona, ama. Errekuperatzen zerbait, ez da? Nahi gabe. Baina, kasualidadea gaina hori. Aurten 130 urte eta ekainaren 3an izan da hori, berak pedaloak patentatu zituen eguna. Parisen patentatu zituen, etzelako Madrileko patentadoretaz fiatzen. Ama. Velocipedo nautiko deitu zion. Nola? Velocipedo nautiko. Velocipedo nautiko, ama, ze ona. Eta badaude bere retratoak, kuadro batzuk, non bera elegante jantzita, bere txapelakin, da nola Kontxako badian ibiltzen zen pedalei eragiten, beste bi flotadore... Ikusten historia da. Eta orduan, ze eskaintzen dek? Berdina eskaintzen dek pirago gainean eta pedalo gainean, edo... Bai, azken baten da Ibaia gozatzeko modu bat eskaintzia. Eta kanoatan eskaintzen duguna, azken ni juten aiz jendearekin, da juten atzaile Ibaia erakusten, da bertako baserrik eta portuk eta delakoak, eta pedaloak ematen du beste aukera bat, pixka lasaiago, eta familin, eta igual pixka bakarrik, o alkiler modukoan egiten, da. Ze ona. Eta adibidez, nundak azu gunia, zehazki, nundik anateatze zeate? Nire gana etxokoa Loiolako plazan, Latxarien plazan, hor dakau lokala, eta udan egia da beste txoko txiki bat jartzen degula
Jose Antonio Agirre Zubiaren ondoan, Vale. eta Zehazki, ze eskaintzen dezu? A ber, Urumea oso astuta geneukan, ze eskaintzen dezu? Adibidez, Urumeako ibaia erakustia, baino zehazki zein da zure nahia. Urumeatik jendeak begiratu dezala Donostia eta ingurua. Ja. Nik uste denak gaudela Urumeara begira, me inor ez dagoela Urumeatik begira. Eta hori da pixka funtzioa. Eta azkenen bertaratzen garen bagoitzean, hori, nun daude baserriak, nun daude portuak, nun daude Sagardoaren ibaia da Urumea, ez da kasualidadea Sagarrotegi guztik egotea Urumearen bazterrean, darrun pixka kontatu ere Sagarrotegien munduan nundikan datorren. Vale. Eta guri bazkeneko 11 urte hauetan gertautako bitxikerik eta kuriosidadek eta gertakizun hori, hori, bazkenen jendea datorrela ondo pasatzia eta zoze ikasitatatzen bali bada. Ezin dela bakarrik zur reitea, ala, guen Urumean, olatu ondia denean, barruan nola sartzen onda hori, eta hor padelak inda jendea ibiltzean, barruan zur zeiten, Baina, karo, beste 11 kilometro azkazu ibaian gora. Noaino iriste hor pirauak inda? Hernaniraino ia iritsi. Hernaniraino ia, Marean laguntzakin, o marea goian daula, bai. Ai, ama, zeuna, eta horregatik esaten zezuna, Sagardo bidea, ez da hortikan, hainbeste kupelateak osian bere garaian, ez da? Karo, kupel guztiko jotxiko zian Donostin zauden hiru portu importantetara, hortikan Pasaiera, edo Donostiko portura, eta hortikan Terranovara, eta Bakailuekin vuelta. Hona. Vale, hori intzagoen panadera, beza, gur pixka pasako jat, hori bota arroko beiko sakarrontzira, eta ingozuna da honekin, guain, panadera bezala moztuko zu, ez oso fina, ez oso potolua, bale? Biatzerdi bat bezala, hola, 10 bat puxetain, eta hori. A ber, bota, zer da txikia zenintzako, ez da, hori guantxe zantek egitea. Ondo indek, bale, pixka potolu, bai. Hoi de garrasoia, hola xe moztu, hoi konfitatzen jarriko jugu hemen gero prejitzeko, eta txerriakin berdin ingo deu. Hemen oliotan sartuko deu, txukun, eta hau aurren ingo dira biak zu basuan. Eta behin zu basuan ja ondo daudenian, gero zua ioko jo prejitzeko, eta honei bai, ateako itugu, eta gero prejitu ingo itugu. Baina guain zu basuan konfitatu, lasai, xamurra atea daria dena. Bueno, eta hemen txe, lehendabiziko urratzak martxan jarritugu nahi, a ber, patata hori bai honea, konfitatzea, eta bitartean jungo da, kontxi arategira. Araban dao, zehazki gazte izen, eta indigo zerbait oso berezia, belarrekin ustez. Oazen bertara. Kaixo! Ani eta Kontxi gara, eta gaur Salburuan gaude Kontxi arategia aurkezteko. Lehenengo arategia Bastos merkatuan ireki zuten Kontxiren gurasoak duela 40 urte, betidanik familia haragiaren negozioari dedikatu egin delako. Izena Kontxiren amarengatik dator, eta naiz eta arategi berriak ireki mantendu egin dute izena. Bastos merkatuan hasiarren Gasteizetik zabaldu gara, eta orain 4 arategi eta 2 fruta denda daukagu Gasteizetik kokatuta. Zabalganan, Salburuan, Zentron eta Gasteizko etorbidean. Gure produktuen eskaintza anitza da, daukagu alde batetik mota guztietako haragia, gero produktu elaboratuak eta aurrez prestatutako jakiak. Gehien eskatzen duten produktuak edo produktu zaharrak dira txuletoia eta arkumea. Gure bezeroak askotarikoak dira, zonalderen arabera aldatzen dira, adibidez Zabalganan eta Salburuan bezeroak gazteagoak dira, etorbidean baino. Arategia eta haren historioa ezagututa, goazu kaldera Iñakirekin plater prestatu bat egitera. Hau Iñaki da, gure sukaldaria. Kaixo. Eta gaur egingo dugu belarria Madrid saltzan. Behar ditugun osagarriak dira belarria, aurrez egosita, patatak baita aurrez egosita, piperra da, piperra hotza gazia eta gozoa nahaztuta, Ajili-mojili, dela Iñakiri asko gustatzen zaiola Carlos Arguiñano, eta hortik hartu zuen errezeta, dela olioa, berakatza eta perezila. Eta bukatzeko perezi freskoa. Bueno, hasiko gara belarria mozten. Azken 30 urte hauetan arategiak asko aldatu egin dira, modernizatu egin dira, eta produktu landuagoak saltzen hasi egin dira. Horregatik hemen egiten ditugun produktu landuak eta janari prestatuak. Horietatik adibidez saltzen dugu belarria, karrillerak, entsaladilla,
Beste berezitasunen artean esango nuke baita hemen enbutizioak bakarrik freskoak ditugula. Sikuak hemen ez direlako sikatzen klimarengatik eta saltzen ditugunak guztiak freskoak direla. Behin belarria moztuta, piperrarekin batera berotzen jarriko dugu eta bitartean patata moztu. Saltzen ditugun produktu elaboratu guztiak gure erategietan prestatzen ditugu, horrelako sukalde irekietan bezeroa ikusteko. Bezeroak eskaintza berezi bat badauka, aurretik eskatu aldigu eta ona etorri hartzera edo guk eraman aldiogu bere etxera. Behin osagaiak prest ditugula, patata platerren jarriko dugu eta horren gainean belarria piperrarekin eta toketxo bat emateko alina moduan piperratza eta ajilimojilia. Hau da gure plater prestatua eta hau edo beste produkturen bat dastatu nahi baduzue, hemen gaude Kontziarategian Gasteizen. Mila esker. Agur! Hau pania, ederra indezu, belarrikin, egia esan, ze gauza goxoa, sali altzea hola txerrikik eta gelatinak eta holako historiak, Baz eta aukera hundik izan olako izateko, baina tokatu balin bada guztua jaten da. Ba, egia esan, ni amorratu enau, gainea, guztua ezetetak hor gelditzik bilatzak eta hola gelatinak indan eta dana miaskatzeko ezin bia. Bueno, besarka da hondi bat, eta horrela jarraitu, goxatu arazten. Gurian jarraituko du, behitu hemen haue mantxo dazkaulanean, behitu plop, eta haure bai, musika egiten, baina mantxo. Eta hauen jungo geha txundeia martxan jartzen. Ingo deuna da, behitu, errexago hemen jarriko beste sartagila, eta hemen jarriko ditut osagai hauek, eta zu tipula txikitzen lagunduko jazu, bale? Berde pixkat harrapatu, bale? Ez dana, baina pixkat bai, bale? Eta gero txortena kendu, bueno, sustrai hau, eta aurrenengo geruza kendu, eta bestia dana lauki txikitan, bale? Venga, bagoaz aurreaka. Bueno, ingo deuna da nik hemen piperbina, hartuko jengibria raiatzeko, hemen ospina, eta baratzuri alepare bat. Bueno, erki, bagoaz martxan jarrita, eta unai, zer da jendiak gehiena txunditzen diona urumea tikan juten danian? Lero esan dezun bezala hor gauza horiek estenak ikusten kale. Nik uste historiak bera diela. Historiak? Bai. Eta zu kontatzen dezu? Ba, nik juten ez jendeakin da, gaina beti hasten ez esanez denak ezagutzen dugula ibaiaren izena, mi inork ez dakila urumea itzan hundikan datorren. Urmea, etxekiz zozen mia o... Urmea, no? Urfinak, garbiak, Zioten ez bere garaian ibai angulero bat omentzan. Horiako bezala. Eta gero kontatzen juzu bertako historiak, eta errekabazterren dauden gauzak, eta jende harrituta geratzen da, nola horren gertu, horren guria den leku baten, nola egon lehizkeen izugarrizko altxorrak, eta baserrik, eta portuk, eta... Eta, adibidez, baserri zarrak eta historik eta guandikan hortente daude? O zu kontatzen zu ez daudenak eta daudenak ebai? O ze kontatzen dezu? Kontatzen ju daudenak. Ez daudenak imaginatzia bakarrik kontua da, eta hori ez da kontua, baina horre, astinene baserria dago, oso zaguna da, eta tamalez abandonatuta dauna, ia erortzekotan dauna. Gero pixkat Loiolan gora dago Patxi Ardegi, horre baserri bat izugarrizko historia dakana, eta bertan bere garaian jartzezun plaka bat, aki estuvo la reina Isabel II. Bai, Eta zertan neontzan, bizitzen, zertan neontzan bertan? Kontua da bere garaian jendia ibaitikan pasiatzen zuen. Eta behin erreginai komunea juteko gu auki eta baserriak eskaini zion komuna. Bale, ez du kontako gehiago zertan juntzan. Bai, Ose, txixanea o zertan juntzan? Komunea. Plakan etzun horretan. Bale. Bakoitza bere interpretazioen godu. Baina egia da azkenen bere garaian ibaia zala bai dirudunak ziren jendearenak, erreginak eta isialdigunea, bertako auzotar guztientzako, Loiolako ontzako, Martuten, Astigarra eta jende guztientzako. Ze ona. Eta laude, portuak, Errekabazterreko txoko bagoitzen portu ba. Portu zarrak eta... Hori da. Eta adibidez, engio, hor, etorriko zan ja industrializazioa eta historiak eta hor dana aldatuko zan, ez da? Hor, Hernanin papelera sortu zutenian, baina horrekin zuen dena txikitu. Hor konpon, ez da? Dena txikitu izan zen estatuko ibairiz eginenetako bat, iaia urmea bera. Osea, ur garbitikan... Bai, eta gaur egunean, ibaia oso garbi da. Bai, ze huelta mandeon, Nik hori kontatzeta askotan, guz hautzan dakauna inurritza ibaia, guk ez dugu inurritza ibaia bezala ezagutu. Rio Peste, ezagutu dugu. Eta guk Rio Peste beti izan, hori bai, abendainoko poligono eta guztitatikan etortzezian da bai
guain Zarautz berrian hor barruan iten nahi dian herri berri horren hor dana leno poligonua zan, da hortikan zikin danak eta dana jutezian errekati jutezian bai taladrinak, hautzak, plastikuak, dana, eta debeka eta zeon bainatzia. Eta ez zen, ez da arraik, ez txorik, ez eta guain ikusten dira, etortzen dian txoriak daudela migrazioan etortzen dira, bertako atak daude, bertan ikusten duen errekan zaude eta lupillak eta dana ikusten duzu. Eta esatuzu, ama, ze gauza ona. Eta zorionez, guain ondartzan ertzeaino bainatzia dago. Leheno gu argina notikan eskubita, beti bandera roja, eta handi garea, etzan, gehiago esango dizut, han izkinan dago olatu bat, deitze dela kakapoint. Eta imaginatu, han ditzinean surfian, eta holako gauza ikusten ditu, holako flotan zen handikan, ai ama. Eskerrak hau dana txukuntzen da hola, eskerrak, ai ama. Zarautze igertan zein gozabera pesan zei urumeari. Azkenen, zuek zautzen dakazue plaiarra, eta denak plaia ibira daude. Eta Donostian ere... Maleko jai behira, plaia behira, eta erreka beltza. Eta Donostian ere denak plaietan daude, o plaia ibira. Ibaian zegertatzen zen, atzien gaina horrek asu egiten. Ai, ama. Eta, bueno, eta hau guztia, ematen dezu, ze ibilbide mota egiten dezu, nola? Normalen, uretan ordu eta erdi 2 ordu egoten geha, eta jendea ez nekatzeko beste, zatik ez da helburua... Bai, goxatzia, ez da? Bai. Jendea askotan zatu ez, haber, kirola izialdi, oza, kirola iketen da, ez, ni kirola ontziak erabiltzi meo kirola ez etiken. Bale, aizialdi bat iten ezuan. Nereak gehiago urbiltzen da kontxan pasioan ibiltzia, zera, arraunari izatia baino. Bale, eta nolako taldiakin berdia, ozen lagunekin jun behar da, o nola da historia? Atean inteke 2 lagunekin, atean inteke 55. Bai, Bai. Eta zen batentzako pirau dazkazu, hainbesteak badazkazu, o nola kudeatzen duzu? 16 kanoa dazkat. 16 kanoa, eta bakoitzian zen bat dakae jutia. 3 lau. 3 lau, jope, bai, orduan talde harrak eramat dituzu, Talde harrak eta gaina, jendea gogoakin etortzea, eta... Ze ona. Eta erra, bai. Eta, bueno, geho, jarraitzen errekakin. Han barrualdea junda martuten eta hori dana, hori leku aberatza zan den hori bai, ezta? Horri biltzen, leheno esan dezun belzela, aberetzak erreka ondon da ibiltzen ziala. Antzeuden, etxe batzuk, zegaten laberaien portutxoa errekara, portu, hola, inglesa zien garai hartako eskaira batzuk, hori, pelikuletakua. Vale. Eta gero antzegon martutenen, atrakzio parkea. Atrakzio parkia, eta dana, Parke de atracción de Kursal, etzen zena, eta... Nola, del? Del Kursal. Del Kursal, Eta Petit Monaco, eta holako izena zekaten kasinoak, eta dantzalekua, eta gero... Ze urtetan zai gaitu gitzeiten Augustin? Okeraz banau, 1908 urtean, ja... sortu zuan igeloko atrakzio parkea, eta denak ja honea torri zian, eta arrun ja angoa ja pixkataztu gintzen. Baina, bueno, garai horietan, angoa izango zen, hori, jende... Aixialdi gunea garai hartan Donostian hortzegon kokatua. Ze ona, bai, gaina igual udaran, bai, guardi aldien da eguz jeiteunia, baina gio ja, igual iparra iziak indan beti babesian erreka ondon da earki ongo zan, ez da? Erreka zerbait balin bada babesleku bada. Bai. Han itxasua ongoa nahizun bezala, aserre opozik. Eta han beti lasai, Bai, beti dago lasai. Bai, aladek. Egia esan horrik ere, bosa ematezian iasko, eta guk adibidez itxasuntza beti getaian, eta getaiko moian barruan, eta itxasuntziak moitzi du galdea bat eta eramatezu hori joa, edo sumaiko moia, eta daude lasai dana, Bai, gora eta bera, baina beti lasai. Ona. Eta bueno, eta bertan jute zaten nian. Zuk esan dezun bezala, 80 pik urteko jendia dakala jutia, jende gaztiak, umek ere bai da heldute jun? Oso gazte izan da, o nola... Bai, ze gomendatzen dezu? Gu berez, 5 urtetik gorako adin minima, minimo jartzen. Minima 5 urte jartzen dugu, bueno, ere, egiten ditugu irtera batzuk popularra dienak, non jende diferentea torri lehiken, eta beste irtera batzuk pribatuak, nena ibalen badakik familiakin bakarrik etorri, adina, bueno... Ja, izten baezu, eta lehen bazeate 10, eta zu 10 oaita bakunder bada bere ume txikiakin. Eta azkenen, irtera pribatua danean, irtera itxia danean, jendeak erabakitze du zer egin. Nahiko balin bada bertara junda kafe bat hartu, orduan irikita dago, ez da? Aizialdia, ez da? Bai, ez da beti berdina egiten. Tortzen jendearen arabera, modu batea, o beste egiten dugu. Ze ona.
Ona, eta jendea zenei izatik, egurra eman, edo lasai jun, edo... Ez diet permititzen, Ez diet permititzen, lasai, goxatzea, ez da? Nekatu nahi balin baue, dena bukatzen denunen, utziko berezekana, eta jun daitezela, eta nekatu daitezela. Bestela egiri ez dira kaso egiten itzeiten juta izenia, no? Ez da hortarako. Ja, ez da hortarako. Eta gaina pikatzen bali igual ni ere pikatu itena, ez da hori ez da komeni, eta... Ondo. Bueno, hemen ikusi ezu, botadeu baratzuria, botadeu jengibria, pipermina, guain, azukria botakoet, eta azukria urtutzen hastean, bueno, karamelo egiten, alegia, botako deu ja, hemen, unaiek txiki ondo dakanindako tipulina. Gehiago txiki du. Earki ziok hori, holaxe arki dago. Bai, ingo deuna da, baitu hemen, pixkat eman, hemen ja ikusiko deu nola karamelo egiten jungo zaigun, eta bertara aurrena tipulinakin hasiko gea, eta tipulina pixkat kolore hartzeunean, gio mangua eta pina botako eskio. Horun, hau listo dakau, bai, uste ja hori, baitu, dantzan jarri dala, botako jo hemen tipulina, hartuko izula bana hau, bale? Bale, labana hartu, txian bezala, eskarrik asko, Venga, hau barroa, eta hau ere, barroa. Bagistak, txirreki txarraka. Ingo deuna da, baita ere, beitu, frutua garbitzen hasiko gea. Ni pina garbitukoet, eta zu mangua, bale? Ni uste erdiakin nahiko esango deula manguakin, Bai, ingo izutena da, beitu, mendikan iriki, bakizu mangua nola irikitzean, ezurra nundakan. Erdian ez, dena bezala ez? Bai, erdian bai, baina hola, xapala daka, hola. Orduan, hola sartu berde, bale? Hola sartu, eta ezurra joko ezu, baina ezurran albotikan jun, aldezun zuzenena, bale? Labana nik endu izuta hundilla. Bueno, hau utxiko izuna basu, bale? Hori mango jo, bi guelta, eta aurrea. Eta pedaluana, aurten deka aurrengo aurtia, orduan pedalo jarrituzuna? Bai, aurten garritxu pedaloak eta... Eta dinamika berdina izango da, ez da? Bai, nik pedaloak gehiago izango dela jendeak, lasai modu alokairuan eta ibili eta ibaiaz modu lasaien ibiltzeko gozatzeko aukera. Vale. Eta beste piraguak ebai, beti jute zeate adibidez, zango nuke zuzeala gidaria eta zuekin jumerdu, jendeak aldu alokatuta bere kaxa ibili edo... Aldu alokatu. Vale, oso ondo. Aldu Bitu hemen, esan dizuten bezitu. Bai, ezurra hor daka. Bai, ezurra hor daka xapalian, eta hemen junber gaituko la, bastarretik anoleite, tak, erdi horrekin nahikoa zekau. Ingo zuna da, azalak endu, nabazu zuri gailuakin, eta bestia laukitxotan ingo dugu, bale? Esan, markatu. Osea, ordun... Bai, alokairuaren badago, alokairuaren zerbitzua dago, baina da gauza bat, eskaintzen duan arren, ez da dela gehiagi gustatzen. Nina etelako ibaiak, jendea ibaia ezagutu utzia. Eta izbean ulertzea, nola ulertzen dugun, nola ulertzeten ibaia, eta horren arabera, behin datozela nerekin, ezagutu beharreko guztia, eta gero ja utziko diet. Kanoa lokatzen, nauten egiteko, eta nauten ian egiteko. Egia zan, aurrena goxatu, zu nahi transmititu, eta geho bakoitzan nahi du nahi ditia, ez da? Bai, azken da, ibaia zaintzieko modua da. Eta horren ibaia zaintzeko modu bat, gauza guzti bezala ezagutin behar da, eta ezagutzen danean, errexako da. Eta zezan behar nizun, horri baian gauza bitxia topatzen dira, badakitzu oso bitxia topatu zen dula, ez da? Bueno, bitxia baino, histori polita izan zala. Ibaia garbitzen ibiltzen gara, gure lan ere muga dela jakinda, garbi ukitzea nahi izaten dugu. Eta behin, dela 4 urte, topatu nun horri bat, flotatzen, uretan. Eta horri hartu, eta kanoan jarri, eta goiburun jartzen zuen Madrid 19 de abril de 1965. Madrid 19 del 65. Querido Fermín. Querido Fermín. Gutun basan. Bi horriko gutun bat. Eta tipo hori, pelikutan botella barruan ikustean bezala? Bai, botilla gabe. Botilla gabe. Eta nola zion anozoikan? Egun bat, bi, zenbakin uretan. Bale. Alare paper gogorra zan, ni alako paperik ez esekule ikus, paper gogorra zan. Eta zan, Regina izeneko andra batek, Fermin bere bikotai eitzen zion, maitasun gutun bat. Gaina bertan, erderaz, tienes detalles que me tiene hechizadas, el fin de semana fue maravilloso, eta que felices seremos juntos, eta bukatzen zuen, esan ez, un beso muy grande para el mejor novio del mundo, te quiere mucho, tu Regina. Regina, ama. Eta kuriosia esan zan, hori bilatu nun egunean, hortikan bilatuta, hortikan hilabete batzutara, aktibidade egiteator izan kazetari bat. Kontatu nion historia kontatu egunkarian agertu, eta egun hortan, komunikabide pila batek deitziaz aparte, deitu nindun,
andra batek esanez Reginaren alaba zala. Bai, Eta uda hortan aukera eduki nuen, Regina eta Fermin ezagutzeko, eta... Benetan? Bai. Ai ama. Bai, histori polit bat. Ze ona. Eta nolako hasian eta ze torri zian, oso enamoratu etorri zian, o nola torri zian? Fermin Donostiarra, eta Regina Madrilekua, eta Fermin... Ferminek Madrilen egiten zuen ikasi, eta ospedatzen zen, ostatua zekan Reginan familian etxian. Eta horrean elkarra ezagutu zean, da garai hartako WhatsAppa zen, goizeko 7 gutuna uztea trenean. Eta orduan, egunero bidatzen ziela gutunak, eta ezagutu nahi tunean, Regina pixka lotxagorrituta, gutunean jartzen ditun gauza guzti horiek, publiko egintzialako, eta Fermin puztuta. Puztuta, ze ona. Eta eramantzen nion piraban huelta tematea? Ez genuen aukera ekeuki, ondikan, baina berez ere hitz egiten dugun, eta tortzen dien, ibaira. Bikain, unai. Bueno, hemen txe, hau ia konfitatuta dakau, patatak ia gabe, guain emango jot. Guain itxalingo ditut, horrutziko ditut, eta gero, reportea eta gero, egurra emango joet, ondo pregitzeko kanpotikan eta barrutikan biguna gelditzeko. Eta behitu, hau, pina gola irikiet, zeratikan, ni lantokian beti hola teatzen nun komedorea pina, irten nun iriki, garbitu, eta gero jartzen nun bat alde batea bestia, eta horrela teatzen nun, zerbitzatzen nun jatetxean. Eta ilusio egite dizu erakustia. Eta bueno, guain ingo deu laukitxotan, baitare ingo deu mangua laukitxotan, eta botako deu, tamen jarraituko deu nasketa hoiten, baina bitartean erreportai bat ikustea jungo gaitu, gale, unai? Eta noa jungo gaitu? Bilboraino jungo gaituk, La Palma jatetxea, eta prestatu seguru, zerbait goxua. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba eta denoi. Gaur, Korreo kalean gaude, Bilboko Alde Zarrean, eta gure lokala erakutsiko dizuegu. La Palma jatetxea. Ongi torri. Lokal hau historia asko dauka. 80 urtetan zehar, Zapata denda izan zen, eta bilbotarrentzat leku berezi eta polita eta maitasunezko leku bat da. Eta orain jatetxearekin berdina egin nahi dugu. Duela 3 hilabete ateak ireki genituen, ilusio handiarekin, eta proiektu honetan detaile guztiak mimatzen ditugu bezeroa posik egoteko eta bere etxean sentituko balitz bezala egoteko. Oso posik gaude eduki dugun harrerarekin eta lan egiten ari gara. Orain gure lokala ezagutu duzuela, goazen sukaldera errezeta bat prestatzera. Gaurko errezeta txarlitrotak dira, bizkaitxar saltxan, eta kulanterara egingo dugu, bale? Bebai toke berezi bat izango du Mexikoko osagai berezi batekin. Osagaiak izango dira desberdinak errezeta pausu bakoitzarako, bale? Alde batetik izango dugu bizkaitar saltxa eta horretarako erabiliko dugu iberiar paletilla, txorizero piperra, baratxuria, tipula gorria, txile txipotlea eta oilasko salda. Eta horretik egin dugu saltxa eta hau da geratuko zaiguna. Beste aldetik eskuak egiteko, eskuak lehendabizi ura, izotxa eta gatxarekin izango dugu odol guztia ateratzeko, piper beltza laurelarekin, ogia eta tipularekin egosiko ditugu, eta hau izango da emaitza. Platerra bukatzeko, arrotz frijitua, patatak, eta Japoniatik datorren beste errezeta batekin bukatuko dugu, ningoyaki masarekin. Ningoyaki masa, bertoko orlia edo antzeko masa bat da, eta bere pelikula izango da, kulantaren magia posiblea egiteko. Hasiko gara errezetarekin eta eskutxoi ezurrak kenduko diegu. Gure sukaldea tradizioan oinarritzen da, baina eguneratzen dugu. Nola? Egin ditugu bidaietako osagaiekin eta teknika berriekin. Horregaitik daukagu, adibidez, errezeta honetan, saltxa bat, gure amomak egiten zuten bezala, denbora askotan izan dugu zutondoan. Eta bidaietako ingredienteak, txipotlea bezala, eta teknika berri batzuekin bebai. Kasu honetan, kulant gatxatu bat izango balitz bezala.
Ezurrak kendu ondoren haragia txikituko dugu, saltxarekin egosiko dugu, eta oskailura sartuko dugu, daukan gelatinarekin gogortzeko. Nik sukaldean bizitxardia drama ja, eta dena hasi zen etxean, amarekin, eta hortik Leioako Ostalaritza Eskolara joan nintzen, eta ordutik orain arte, 17 urte direla ja, jatetxe desberdinetatik, ikasten, lan egiten, eta egunero janaria prestatzen. Oskailutik atera ondoren, badaukagu, ikutu dezakegun diska batzuk hurrengo pausorako. Horretarako, ningoiak imasa hemen ipiniko dugu, eta diskak bertatik pasatuko ditugu olioan frijitu alizateko. La Palma jatetxea egunero zabalik dago, egiten ditugu gozariak 7:30 aurrera, gero bebai daukagu eguneroko menua, astelehenetik ostiralera, eta egun guztietan karta, bai gozaltzeko eta faltzeko. Frijitu ondoren labera jango gara, barrutik urtutzeko, eta arrautsak eta patatak frijituko ditugu bitartean. Bueno, Joseba, guztio gonbidatuta zaudete, Euskal Txerri Trotak edo gure sukaldeko edo zein platerra probatzeko. Agur bero bat! Ona, Aitor, ikindekiki, garra horre, eze hamburguesa itxurako gauza gelatin oso goxoi ni guztai zaizkiten abezelakoak, onda, benetan zoragarria eta gogokokin geratu nahu daztatzeko, ea, aukera dakaten pasatzeko eta zuei ezautzeko baitare. Bezarka da hondi bat. Gurean jarraituko dugu, hemen ingoetena da, betu, patata horiek bukatzen nahi zaizkigu iten, inberditutena bertatik atean, eta bertan piperra sartuko ditugu. Zu betu, pikatu ezu ja, Unai, bota bertara, ja txunnei honei tipula ja goxatzen nahi da eta falta zaiona da ni pina garbituko eta berta bota. Eta ingo diazuna da piperroiei zulotxo bat bakoitzai, prejitzen jartzeko. Zeratik, bakizu zergatik anitezen piperrei zulotxo bat? Oliotan daunean ez lertzeko. Eta hola egiten dugu, behitu, hartu. Bihatzekin, plos txiki bat, eta listo. Bueno, lehen da bizi ate hau nabazu patatak bertatikan, behitu. Emango zuten ben, hause, espuma deratxua, eta patatak atea horrea, eta gero, zuluain piperra eta piperrak berta bota, bale? Eta gu hemen daka hoia, konfitatutako txerria, behitu nola geratu zaigun, ondo konfitatuta, eta hoan behar duen bakarra da, sartaian markatu kanpotikan pixkat, eta listo. Eta baita ere behar ditut, bertara bota, pinatxua, ondo inda. A ber, hau horrea xe, hau hemen txe. Bueno, eta zu, arrauna eta urumea elkartu dituzu, zeatikan beti izan zea, arraunlaria. Zen bat urtean arraunian ibilizea? Ba, ia hogei. Hogei, ia, Hogei. Nola izan da zure ibilbidea? Nondik noa ibilizea arraunian? Ba, 13 urte nitula hemen, Donostin urkin hasi nintzen arraunian. Gero urte batzuk egin itun Orion eta Getarin. Eta gero azkenek urteak, ja hemen Donostiarrak nahi nio. Donostiarraki. Eta nola izan zian, nun izan zian momentu politenak, gogorrenak, danetik pasako zendun horretan. Dena dia politak. Danak politak eta dena dia gogorrak. Biolanian jartzezean nian goratzezea hua polita izan tala dana, ez da? Nik uste arraunarik denek gertau zaigula, iraia iritsi eta denak arrauna usteko gogu auki, baina urria etorri eta denak entrenatzen hasten garela. Hala izatea. Nola dan gizakia beti nahi deula ez dakauna, beti, ladetxege askotan, ez nahi deuna, baina bai faltan botatzen dugu ez dakauna, askotan, Ai, ama, nola izatea. Bueno, Joseba, denak? Bai, ia denak bota, bai, denak botako dituzu. Eta zezan behar nizun. Eta, hon alda hor garaipenik, o ze postutan ibiltzen zinean, kontatu pixkit nundi noa ibiltzen zinean arrauna munduan. Bueno, zieratan, nik uste postu guzti ikutu ikitela. Bai, Atzeko postuk eta bandera batzuk ere irabazita gaude. Bai, zenekin irabazitzen zu bandera? Getariakin irabazen ditu nola, lau bost irabaziko genitun urte hartan, eta Donostiarrakin ere beste 6-7 irabazita gaude. Jarra izan berdi bandera bat irabazitan, zea hua moitu eta etxea iritsi eta herrian guztua, ez da? Gaina Donostiarren kasua izan zen, gu izan ginela lehenengo bandera lortu genituenak. Azkenen jende asko urte askotan lanen egondana klubian frutuik euki gabe eta gu iritsi behin tokatu banderak irazteko aukera eta derra da hori men aldezarrean barrena ibiltzea bandera estintzen. Gauza ona. Eta bueno, eta geho bizita guztia arraunian ibilizea o nola izan da geho baki bertxotan ibiltzea, gaia jartzen da olakoak, ez da?
Hori ere bai. Eh? Hori ere bai. Bueno, azu arraunakin zeo zerrekin bukatu. Ez, azken arrauna usten duzu, dakadan lanare, arrauninekin ibaian ibiltzeak ez di permititzen entrenatza. Azkenen horren... Ezin danea ibili, ez da? Ezin da denain, azken erabaki hartu hartzan, eta erabaki hartu genuen. Eta gero ere bai, gaia jartzen da, hori ere kasiko 20 urtetik gora. Nola hasi zinen adibidez bertxotan gaia jartzen? Nola tokatu zitzaizun hor? Nola ematen duzu ratza hori? Herrian, altzan, ni altzatarra naiz, Bai. eta bertan urtero Xanta Isabeletan izaten ziren bi bersolari, Bai. eta nire orduko 18 urte lotxagabe haietan, bertako antolatzaile ere esan nion jarriko nitulani gaiak, eta altzan hasi, eta gero iritsi izan momentua, pixkat Euskal Herrira saltuen genunak, eta horri bilean urte askotan, da hondik ere ez nahiko genuken erritmoan, baina tokatzen dugunean oso Goatzen pasiko. ez aurrenengo gaia jarri zenunan zure... Bai. Bai, goatzea. Goatzen naiz. Aurreneko gaia ez, baina bakit Jose Lizaso eta Jon Azpilega ziela, Bai. bersotan, eta orduan Jose Lizasoren semea Sebastian eta bere biloba Beñat bersotan hasi berria, o plazan hasi berria, eta orduan goatzen ez gaia horren ingurun jarri niola, ze sentitzen zen, semia eta biloba, nola ondorengoa batu zen, eta bersotan ekioten. Eta hori da, akordoan nola beresi bezala. Vale, eta jarraitu duzu ere bai bertan, eta zebekulako bertso txapelketetan ebe tokatu zazu gaia jartzi, ez da? Bai, Euskal Herriko plazetan, eta gero azken nola zabiltzanean, iristen da, bai Gipuzkoako bersoa txapelketan, eta bai Euskal Herriko txapelketan nagusian, gai jartzaile lanak egitea, aurkezle lanak egitea ere bai, eta... Aurkezle lanak eta dan ere bai, Bai, eta... Plaza gizona zea, plaza gizona, onda. Plaza jarri ezkio ingo dugu gizona. Zeo zein bihar, ez da? Bai. Bueno, bero da, ingoetena da hemendikan, jarraian zutara pasa. Ingo dugu markatu, 3 aldetatikan. Bat hemendikan, beste hemendikan, da azala bai emango jo, bale? Iztiko dugu hor, bale? Hauek martxan daude. Nei piperra guztaren zaizkit, prejituta baino pixka konfitatuta. Igual zu fuertean jartzen badu, azalak altatzen dira, eta hor azal txuia geratzen dira, eta hor konfitatuta geratzen badia, barrutik aldente pixkane guztaren zaizkit. Bueno, hemen, hau listo, eta hau listo. Bueno, eta arraungin, bertsuana, eta hoi gutxi balitz, erropa marka bate bak azu, ez da? Bai, oen dela maika urteia puntutan izeneko markakin hasi nintzela. Puntutan, vale. Eta azkenen dena dia hori, bertsoa eta euskarazko esamoldeak edo esaerak. Hau izango horietako bat, ez da? Hau denok ezagutzen dugun kantu bat. Bat, ados. Bai, eta orduan, hori, hortan ere. Azkenen utxume bat ikusten genuen erropategian eta hortan hasi nintzen. Eta erropa hori nun topatu aldeu, jendeak agiteko? Puntutan.eus da erropa dendaren izena, eta jendeak online erosten du, edo zela nire Loiolako lokalera iristen balin batzea, dago ate bat, eta hor dakazu erropa denda, eta pixkat aurrerago daude kanoak. Kanoa, bale. Eta dana uztartzen dezu bertan. Bai, nire lantokian dena dago. Perfecto. Bakarrik zaude hau guztia eramaten aurrea, o zenekin zaude hau dana egiten? Nire itzalakin. Zero itzalakin. Nire itzalakin. Orduan beti peutak azu, eta sozilua, no? Ez zaiturrutia jutan. Ona. Bueno, hemen txe, ingo deuna da, gaur egun badator, ingo deuna da, minutu pare bat mostuko deu guk haue pregitzeko, honei azala kurruskari usteko, eta segituan gatoz, platera eratzea gure gaurko errezeta. Segituan, Ez juninoa. Bueno, bagiztak hemen, Txun neia behitu zeitxura hartu duen, piperrak listo dazkau, eta bagoaz platera eratzea esan dakoa. Nek guztari zait, prekituta daun guztia papeleti pasatzea. Baina piperrak ez? Gio plateran geratzeken hor gatzakin geratzeken hori ogila pasatzeko eta, gauza ona. Ezin duna jan, platereko aurruztia. Saiatzen bada, aber aldun. Bueno, lagunak, hemen gaude platera eratzen, eta unai, urumean nahi badugu barrenditik ezagutu, noa junbergea zehazki, nunda osure egunia zehazki? Loiolan eta errexena da, hori, arraunineko egunean sartu, bertan dago telefonua, eta... Arraun, ING, o nola idatziko dugu? Arraunin. Arraunin, bale? Bai, Googleen urumea jarri ezkio honi oso burutien ez zela hongo. Bale, oso ondo. Eta bertan sartu, zer dakazu, sare sozialak o... Bai, webgunea eta sare sozialak. Webgunea eta sare sozialak. Ia denak. Bale. Eta hor adibidez, ze gomendatzen duzu? Talde txikitan, o aldan neurrin, edo ez dakit? Bueno, jendea nahi duna, azkenean etorriko balen bada jende gutxi, igual jende irtera ireki batean parte hartu dezatela, eta balen bada kuadrilla, edo familia, edo despedida, edo enpresa, edo zuek etortzen zatenen,
nahi zutenean. Ezin hobe, gu dano joa hemen kamarak eta Hori da. bestiak eta danak eta Hori da. area goxatzea, ezta? Egia esan hori enpresetako aktibidadek eta iteko oso ondo egotea, ezta? Pina iteko, ez bakarrik lanpostuan topatzeko lankideekin, ezta? Eta gaur egunean modan dago, eta gure egiten dago team building esaten, ez? Vale. Inglesez. Baina, euskaraz talde lana. Talde lan, Hori da. Eta bai, hori ere egiten dugu, eta saltzezkigu gauzak. Bikain. Bueno, ikusi hemen txerria patata piperrak eta txune jakin, eharraldi hau, indar berritzeko ezin hobia, eta badakizue, urumea barrutik ezautu nahi bazue, Unai kasoin. Eta gu hemen jarraituko dugu kosinatzen. Unai, mi esker etortzeagatik, mi esker gure bastarra jendia erakusteagatik, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu erazten. Hala txingo du. Agur lagunak. Eta jo.